Eskerrik asko, eta orainik egingo dut beste bi pertsonen ordezkari lana, bai orduan hemen nago, baina beste bat naiz, nola bai? Bueno, beste bi naiz. Lehenik, eta biak 20 minututan aurkezten aleginduko naiz, bata bada hortzen dutena lehenago kulturartekotasuna langai ikastetxeak eta udala elkarlanean, Julen Aranguerenek parte hartu du proiektu batean eta hori aurkeztuko dut eta gero ez estime horren ingurukoa eta orain topatu behar dut itxoin hau da ez, bai, bale aurkeztuko dizuet Julenek bai, bideoan egingo du bere ekarpena, bai 7 minutuko bideo bat da. 7 minutuko bideo horrek batez ere balio digu besteak beste kontrol zerrendako, irizpide batzuk ere markatzen, baina ezer baino lehen Julenen bideoa jarri aurretik kokatu nahi dizuet pixka bat zarautzeko udalak ikastetxe guztiekin eta emunekin batera sortu den proiektua, agian entzun gozten dutenan edo hemen, proiektuaren abia puntua izan zen, arnaskunea izan da, zarautzere arnaskunea izan da, ohartu zirela, ba, euskararen erabilera, ba, bueno, datuek berantzko joera zutela, eta ohartu ziren, ba, bueno, zerbait egin nahi zutela, eta udalak ere, ba, eskuartze bat egiteko gogoa, eta baliabideak jarri zituen. Emunekin harremanetan jarri zen, eta pentsatu zuten interesgarria izango zela, eta hau guztia, esan dezagun marko berriaren aurretik, baina marko berrira ere ba, zuek aipatu duzuena ere, elkartekin lan egitearena, herriko beste eragileekin, ba, marko berriak horretarako ba, testu inguru hobea ematen digu, baina horren aurretik ere ba, erabaki zuten ikastetxe guztiek batera lan egitea. Eta hori, sekulako ariketa da ez, zarautzen, lau ikastetxe elkarrekin aritzeaz ari garenean, ari gara Lasaie, Bizarde Institutua, Antonianok eta ikastola, esan nahi dut, oso-oso joera, errutina, jardun ezberdina duten lau ikastetxe elkartu eta ikastetxe bakoitzeko euskara arduradunak, bigarren hezkuntzako euskara ardunak elkarrekin lan egiteaz ari gara. Hori lortu zuten, proiektu bat abian jarri zuten eta Emunen lankidetzaren bitartez, ikastetxe bakoitzak hartu zuen DBH maila bateko, ikasteko egoera bat diseinatzeko ardura, bestekin konpartitzekoa eta materialak elkarrekin osatzekoa. Eta halako ibilbide bat eraiki dute, irailetik aurrera egongo da ikusgai, orain ari dira txukuntzen, eta sandiate irailetik aurrera, bialtzeko aukera izango dugu, material guzti hau eskuragarri jarriko dute, baina egin dute halako ibilbide bat eraiki, kontzientzia soziolinguistikoa eta lantzeko eta iztun aktiboen ikuspegi hortatik, baina beste adar eta ardatzazko eta zerlerro asko lantzeko. DBH bateko ikasegoerak xirrikitutik du izena, eta herrian zehar ibilbide gidatu bat du helburu, eta da, azken batean, zarautzen kokatzea, tokikotasuna, denak, eta horre kultura eta bestein bate ikuspegi. Bigarren DBH-en elean itza naiz barkatu, eta arronago proiektua dago, eta horre parte hartu du Julen Aranguerenek, udaleko teknikaria da, emigrazioan eta kultur artekotasunean, eta ikastetxeko hizkuntzen panela egin behar dute, eta hizkuntze aurrerintzien inguruko lanketa egin. DBH irun isildutako hitzak izeneko ikasteko goera dago, eta hizkuntza gatazkak antzestu behar dituzte, eta aterabide proposamenak egin, antzezpenaren bitartez, eta bigarren daugarren DBH-en hizkuntza portaera ekologikoak lantzeko, hizkuntza portaeran eragiten duten faktoreak identifikatu, eta hiztun ekologistaren dekalogo bat diseinatu behar dute. Badute halako mapa bat, irailean eskuragarri egongo dena guztien eskura, eta aritu dira probatzen, egin duten materiala, partekatzen, eta ikusten ea ikastetxe guztietan berdin funtzionatzen duen, dakoate mintegi bat esateko gurek hiztun profilau dute eta honek balio die besteak ez, eta alde hortatik nik uste oso eredu interesgarria da, ez, badagoelako ikastetxen arteko hartu eman hori. Oraintxe kokatuko dut pixka bat, bai, orain kendu behar dut hau, asmatzen duten. Jarriko dizuet Julenek egin duen bideo bat, pixka bat, Julene Aranguerenek egin duen ekarpena izan zen, hasi ziren elanitza naiz eta arronago egitasmoa sortzen, eta ohartu ziren kulturarteko tasunaren ikuspegitik, pixka bat lehen pedagogia feministetan aipatu duguna,
entzun bai, kontzeptu batzuk hor egon bai, baina orokorrean irakasle asko ez zeudela ongi kokatutak, bai, bueno, jakiteko nola hitz egin gauzen inguruan, zer ekimen, zer kontzeptu, eta pixkat horri begira. Eta udalaren proiektu bazenez, ba, udaleko teknikariari eskatu zioten nolabait formazio ariketa hori egitea eta nolabait kontzeptu gakoak eta alakoak garatzeko. Badaudenak proiektuan, bai, ikusgai dagoenean ere, ba, aurkezte, ez, hor badaude hainbat definizio. Orain pixka bat Julenek egindako kokapena entzungo dugu, pixka bat ikusteko, ez, irizpidea aipatzen dituen berak guztiok kontuan hartzeko, ea, kaso egiten didan. Soinua ez dago oso ondo, baina uste dut ulertzeko moduan, baina hori nire grabazioaren ardura da, ez Julenena. Talen zabaldu dut goizean. Programa ja nahiko osatuta, ze, bueno, osatzen dago du, eh? Aixo, ne? Ez da, hau da, lehen jetxi duala oso altu zegoelako, goizean probatu detenean, baina lehen jetxi duela. Oinarri jan edo balioan jartzeko begira da bat. Zehar lehorrotasuna osatzen dago du, eh? Listo. Bueno, nik egin programa ja nahiko osatuta, ze, bueno, osatzen dago du, eh? Eta batez ere begira da bat. Anistazunetik edo anistazuna oinarrian edo balioan jartzeko begira da bat. Zehar lehorrotasuna lantzen denean, beste gai batzuk barneratuta dakagu, beste gai batzuk zehar lehorroan sartu behar ditugula gure lanketan, adibidez parekidetasuna, eta hori ala, ala izan behar dut, baina oraindik anistazuna ez dago guztiz barneratuta, gure gizartean hori landu behar dugunik edo hori inkorporatu behar dugunik beste gai batzuk lantzea. Gure gizarteak ez dauka zer ikusirik, orain dela 20 urteko gizartea, eta oraingoak ez dauka zer ikusirik. Anistasunari dagokionean, populazioaren osaketari dagokionean. Orduan, euskara sustatzeko programak egiten dianean, nik uste dut agio puntu ona dela, edo gauza ona dela, anistasuna kontuan hartzea. Bueno, kulturartekotasuna prozesu bat da. Prozesu bat da non eta otorrena eta bertakoak biak egiten dut alegin bat gu bat berri bat sortzeko. Orduan ez bakarrik etortzen denak, logikoki alegin handiagoa enbiarko du egokitzeko, hori ala da. Baina kulturarteko tasunak hiru ezaugarri nagusi ditu. Bat da kulturen onarpena, kulturak biztaratzea eta bueno, balioan jartzea kultura horiek, herrian dauden kultura guztiak, herrian, oirikian. Bi da, bizilagun guztien arteko aukera berdintasuna eta ekitatea, okitzia bizilagun guztiek, eta hirugarrena da, kultura horiek, o pertsona horiek, harremanetan hartzeko eta elkarrekintza egon dadin, harreman guneak sortzea, hori da. Ikusita, bueno, ja bilakara badakagu, ja immigrazio teknikariok eta 20 urte bada makigu honetan leku batzutan, beste batzutan gutxiago, eta nik ikusten dut bilakara badala. Eta egola zieran guk egin dugu pekatu da, alderdi kulturalistetan gehiagi fokalizatu, horretan oinarritu, eta beste bi alderdiak, batez ere bigarren hori, ekitatearena aldoatea utzi edo oso lanketa xumea egin. Orduan ikuste dut, garrantzitsuena dela fiskat hortikan abiatzea. Aukera berdintasun hori ekitatea lantzia. Hori da, gizarte kohesionatu bat edukitzeko dagoen bitartekorik onena. Hori izan da, baina hori ere txarra ez da. Hora, erakutsi edo piztarazi zenbat kultura dauden herrian, eta hori aberastasuna dela hori balioan jarri behar da. Eta gero baita ere norberaren kultura, ze hor, konplekuak ere egun daitezke, eduki ditugu herri bezala, eduki izan ditugu konplekuak. Eta igual, ba, bueno, ba, ikastetxe batian, ipuinaren eguna egiten danean, eta aita bakutia, eta bere hizkuntzan ipuin bat kontatzia, eta ikasleak itzultzia, eta, bueno, baita ere egun izan daiteke, etorri berri jantzat, edo bigarren belaunaldi, gaizki deituriko bigarren belaunaldi horientzat, ba, beraien kultura harremanetan jartzeko. Hor badago, fiskat, landu behar den hirugarren alderdi hori, dala harreman gune horiek. Kultura bi egun etorriko bidai bat izan behar du. Eta nik uste dut hor hezkuntzak edo ikastetxek ematen dutela esparrua forma naturalean integrazio bat egoteko. Harreman gune horiek sortzeko. Segurazoak, haurrak uniak txikiak direnean, derrigorrez ikastetxekin harremana dakate eta beste gurasokin era harremana dakagu. Eta nik uste horretarako oso leku aproposa diela ikastetxeak. Nik uste alde batetik segregazioarekin bukatu behar dugula, hori dago integrazioaren kontra, erabat,
daude ikastetxe batzuk, batzu bizi emigrazioan, esker, hori egia da, hemen hemen tabakalera gaude, hemen kalian bukaeran badago ikastetxe bat, non danak, kanpotik etorritakoak dira, edo beraien zizena alabaz, ezta? Baina, bueno, ala eta ere, nik uste segregazioarekin bukatu behar, hori bat. Eta gero, fiskat, etorri berriaren eskola arrakasta hori landu. Nik eskatzen dago adibidez nerabezaroan etortzen dienak. Etortzen dien nerabezaroan, batzuk gehienak zenbat herritan Latinoamerikatik, eta hori etortzen dira 13, 14 urtekin. Eta pertsona horien eskola porrota bertakoena halako hiru da. Orduan, nik uste hori hausnarketa bat egin behar dela eta hori landu egin behar dela berariz. Eta gero bestalde batetik ikusten dut ikaskuan ikasketa komunitateaz eta hitz egiten da asko, hor herriak edo hiriak badaukala zer esan. Gai izan behar beha, eta hoban hizkuntzaren ikuspuntutik esango, gai izan behar beha, da no, bai ikastetxeak, baina bai herria ere, etortzen dana, adin txikia, txikitan etortzen dan hori, euskalduntzeko. Orduan hori ikastetxetan esaten da, ez da hezkuntza sistema bermatu behar duela, danak hiru hizkuntza ikasita atera behar dira. Hirugarren gori horrek bai ez izela sartuko. Baina euskara eta gaztelania, eta euskarari dagokionen, ez da kasentzua hezkuntza sisteman hainbeste bertitzia, eta ikastetxeko atetik kanpo hor ezerrez egitea. Eta hortikan ere, ekitatearen ikuspuntutik, berriro hemen tabakaleran gaude eta musika eskola dago, musika eskolaran ere alaba jiria, eta nik kontuan izan nintzen musika eskolan kolorea desagertzen. Eta kolorea juten bat nima zian, kolegi ingleseko, uniformeko, eta unia zian, ezta. Orduan, hor nik uste herriaren lanketa bat egin behar dela. Berriro ere, aukera berdintasun ikuspuntutik, pertsona hauek, etorri berri hauek, eskola arrakasta bermatzeko eta integrazioa bermatzeko, ere bai, herria azkan balia bilita. Hale batetik, baita ere, pixket aratago jun naiz, eta bain zurrumurruen gaia asko lantzen ari da, arrazismoa eta xenofobia bultzatzen duenak, ez da pentsatzeko hori inork ez du pentsatzen beltz bat inteligentzia gutxiago da kanikan, eta izateatik ez beste arrazismoa beste nonbaitetik datu eta zurrumurruetatik, orduan zurrumurruak lantzeko baliabideak alde batetik, gero beste aldetik ere bai, pixkat gure historia, gure historia, gure herrien historia, gure hirien historia, baita immigrazioaren historia da. Immigrazioaren semea da, ea. Orduan, aipatzen denean, gure kasuan Zarauzko historia, ba, bueno, hirurogei garren hamarkadan etorri zian Nonbaitetik, etorri zian Extremaduratik, etorri zian Galiziatik, etorri zian Bejar aldetik, eta horiek ere gure historian sartzea, eta gaur egun dugu migrazioak ere bai sentitzea beraiek, etorri berriek, Zarautz ere, Zarautz ere, zen, beraien herria dela, eta hori importantea da. Eta gero fiskak, ba, bueno, fiskak zaiztu batzutan, ba, izkuntzarekin, ez da, egun daitezken zenbait ideia, adibidez, ba, bueno, zenbait herritan, immigrazioa, irudu erramarka dut immigrazioa oso handia izan zen, kokurutan, eta orduan, bueno, ber, izkuntzan lan horrek eragin handia izan zen. Eta fiskak, ba, invasioa izan zela, eta bar, bueno, horrek eragin izan zen, izkuntzaren erabilera gutxitu izan desente, zenbait herritan, baina horrek, bigarren parte bat badauka, urte batzuk berandugo etorri zian horien seme alabak asko eta asko euskaldun du egin dira, ezta? Eta hori ez bada kontatzen, hori ez bada nabarmentzen, ematen du ba, immigrazioaren alderdi negatiboa, immigrazioa txarra dela Euskal Herrirako eta ez da, immigrazioa ona da, immigrazioa beharrezkoa da, immigrazioa aniztasuna da, egin behar dena da hori kudeatu. Barkatu soinua, bai? Baina, bueno, pixkat ideia nagusiak, eta, bueno, hau da, pixkat berarekin kontrastatutako, eta, bueno, berak egindako ekarpena, orain oporretan dago, orain ikutu batu behar dut, ez da, bai. Eta, orain oporretan dago eta ezin izan du etorri, baina, bueno, pixka bat berak ere irekitzen zuen, proiektu hortan lanean ari dela, inork gogoa balin badu ez, zubiak ere eraikitzeko ba berak duen ezagutza hortatik lan egiteko, eta pixka bat berak hemen ez proposatzen duna, eta eraman duguna
ez, kultur zerrendara bada, kulturen balioespena eta aitortza, aukera berdintasuna eta harreman guneak, ez, eta bueno, berak aipatzen zuena, batez ere kulturanistasun hortan jarri dugula fokua, eta agian beste bioiek egoki lantzen ari garen orokorrean, ez dugula inbeste pentsatu, eta gero aipatzen zuena, ez, zurmurruen lanketa oso garantzitsua dela, migrazioaren ikuspegi historiko eraikitzaile bat behar dugula kontatu, gure genealogiak kontatzen ditugunean ere, eta gure historiaren, ez, ikuspegi, kontatu behar dugu gure historiaren ikuspegi antiarrazista batetik, eta izan ditugun ere jorea arrazistak kritikatuz, eta errotze prozedurak pentsatzearena, ez, berak aipatzen zuna, gutasun bat eraiki behar dugu, eta pentsatu behar dugu eskolan, taldean, nola goazen, nola egin dezakegun gutasun hori eraikitzeko hainbat lekutatik, ez. Bueno, hori izan...